izan afera 1970ean Donostiko enpresario batek erakutsi zituen, saltzen zituen produktu zumeitzuk Baionako lehenbiziko ferian. Eta hor konturatu zen bazirela posibilitateak zerbait egiteko Frantziako merkatuan. Eta bilatu ditu kide zumeitzuk hortan sartzeko. Eta orduan 1971ean hasi da Pirilan. Horko produktuak, egoko produktuak saltzeko. Eta hasi gare, ofizinako muebliak eta alkiak saltzen, sukaldeko mai eta alkiak eta burdinezko aparakin. Gehiena saltzen dugu ofiziako alkiak, bai Frantzian eta bai Bergoi herritan kanporat eksportaziorako. Lantegi batentzat premioa ez da garrantzitsuena. Garrantzitsuena da bezerroa. Eta eraiki zen zokoa kooperazioen tartean, bai kapitalen aldetik, herriko kapitalekin, akziodun herriko edo txikiekin, langile guztiak zokoan partaide dire kapitalan, eta hori pentsatzen dut bakotxa aterabide bat topatu behar duela. Eta kooperazio hori ere montatu dugu edo zoin alorretan, gaurkoan zokoan bezala izango ditugu 25 filialak, edo zoin herritan, Nigerian edo Malin, baina ere bestaldian Irunen izango ditugu hiru partaidetza eta Frantzian pixka gehiago. Orduan pentsatzen dut kooperazioa mundu hortan adaptatzeko beharrezkoa dela eta bide bat dela, ez da bakarra, baina bide bat da.